Kaixo Txoriene, ongi etorri gure sukaldaritza programara, umoretsuena izango da, ezta? Bai, ni pena daukat benetan batzutan Patri gu hasi baino harino saioa nola egoten garen hemen, lantaldeak, giro ona lanean egoten ikusten nahi eta ezko bat, gu, egizan giro onean egoten gara. Hori egisa da, hori biharrezkoa da, ez dakite atarako da nolako toma faltsuak edo atarako die, baina ataraten badi olako bereziren baten, ja, akauta gauz. Bueno, gaur, einbio, plater oso politxu bat eta originala. Bueno, lehen, gure aitorri galdetutzat, osagai honekin ze uste oso einbiotela, ez daukat ideipez. Einbiot, irugiar sama. Eta izenakin igual bai, apur bat, bueno, konfunditu da, geratuko zara. Hori da, korear mokadutxo bat. Gero, probauko da kontaukotzut. Baina kontaukotzut lehengo, zein izango dan prozedura. Hasiko gara, irugiarra azukriakin eta gatzakin nahastu, ontzi baten, eta sartuko 6-24 orduz oskailuan. Gero, urakin garbitzuko gatza eta azukriak entzeko, eta labian sartuko 200 gradutara 30 minutuz. Osten utziko, eta gero, sentimetro bateko xaflatan moztu eta sartagin baten olio apur batekin kosinauko bi aldetatik. Bestaldetik, arroza egosi, maionesa egin, olixua, ospina, gorringuak, ziapia, saltxa pikantiakin, bota nahi beste gatz, eta gero ospinetan dauzen luzokerrak zati txikitan moztu eta bota. Letxuga kukulu bat hartu, arroz apur bat jarri barruan, gero irugiarra, saltzia gainetik, eta tiak, barrura. Gero nik ekarri ditut, hemen, banabien, ze aldotza bota gehiago da, atara dutolako saltza pikantetxo bat, bai? Bai. Hori, norberak gura badau. Eta gero, honek deshidratatutako tomatiak, kolixoetan da datozenak eta txiki moztuko eta. Horrebe barrura. Azkenean, hau, gero, ataraten dozuelan platerian, hau izteten da elkar banatzeko. Orduan, plater koreano bada. Orduan, han, ataratzen da, letxuga kukuluak alde batetik. Gero, aragisa bezaldetik, arroza bezaldetik, eta gero topin desberdina. Orduan, zujueten zara takuen antzera, zujueten zara, montatzen zuria, barruan. Hoi da. Nik horrentzun da daukadan ez, korearrek, hau errezeta hau ja munduan zabaldu da, estatu batuetan da asko jaten dute, baina beraie jakiteko hori saman jaten dagoena korearra dan, ero kanpotarra dan, errez ikusten dutela. Ze kanpotarrek 3-4 bokadutan jaten dute, eta beraie dana mokaduan jaten dute. Txikitsua izango da orduan, edo haua zabala aukiko dabe. Hau honaz pentsatzen, ze hemen hasi zara, arroza, irugiarra, gero luzokerra, gero tomatea, eta nik esaten, hori mokaduan sartu behar dut guan. Ai ama. Gutxi izan bida. Inbizuelan txikitsuak. Bakitzu olako burrituak eta takuak itxen dituzun bakoitzean, badau jendiak jartzen dagoela hainbeste betegarri, gero ezin dago takua bete da. Dana zikintzen da. Orduan, hemen daukau irugiarra eskatu biozue pieza haundi baten. Batzutak etortzen die luzenga, beste batzuk etortzen diolan karratu antzerakoak, guikin gau olako bixaflatan, moztu, eta lehengo estaliko gatza eta azukriaz nik jartzot proportzio berdina. Bai, 50, 60 gramo bakoitzeko, eta hau, lehengo lan. Nahazten da. Bai, azkenean, arraia izokina ero zerbait marinatu behar dugunean hori iten dabe, bai. Gatza, azukria, Enak isen, nik hau bakarrik arak isak irin. Eiten dena, azukria, proporzioa aldatu iten da, gatz gehiago, azukria baino, baina azukre pixka ni beti bota izan diot, eta horrek iten duena da, lehortu, gatzak iten diona da, legunean ongi izan, garai batetako konservazio motak, gatza ezai gustatzen xomorro txikiei, eta honek urak entzen dio, orduan nahi duguna, pixkat, kosinatzen hasiko gara, ja, Hau da, hau, bakitzu irakarkixetan eta agertzen da, lehen hau, eta gero, ondoren. Hau da, lehen hau, hau, oskailuan sartzen da 6-24 ordu, nik 24 ordu, isa 24 ordu izan ditu, ze atzo prestatu nahuen etxian, eta hemen txekarri hoia, prest. Onduta. Bai, onduta. Berez, ikuste duzu askoz be, bigun haua da, degota, omelaua bai da hau, da goxo orduan, gatza eta azukrian nahasketia sartu jako barrura, eta hau jarriko laban. Olaxe, olixo barik. Azkenean, irugiarrak, lehenko garbitxu ingo uretatik, bai. Eta labanan ze temperaturan zenba denbora? Laban 200 gradutara, 30 minutu. Orduan hau hemendik garbitxu ingo. Eta zamaz jarrituz, korearrez bilduta nahi du esan, eta hauek, esan duguna, estatu batuetan da, ezaguna dira, eta deitzen diote, tako korearrak bezala ero ezaguna dira baita,
Eta noski, beti izaten da hori, bilduta jun behar dira, letxugarekin, bilgarri ezberdina, baina vegetala normalean. Eta 20. mendean izan zen sasoi bat horre, Korean, ez zegoela ondo ikusita aragia eta horrelakoa jatean, eta barazkiekin indako pila bat egin zituzten. Eta, bueno, hainbat eta hainbat errezeta daude, baina azkenean hori, oinarria da hori. Zerbait bilduta eta mokaduan jatekoa. Batean nik gehiagik iruditzen zait, baina 2 eman dabe, seguro gaixi ez daola. Koriarrak ez gazen ez, aldogu 2 edo 3 mokadutxotan jan. Eta gero jaten da samjang izeneko saltza batekin, izaten da oso saltza pikantea, da nik ingot bersino bat maonesakin. Maonesa, bueno, apurat berezisa, gero erakutziko zut. Zuk lehenko gunen izinun hau tartare saltzan igual antzerakua edo, bueno, hola, antzerakua hua, eta hau labara momentuz. Eta, bueno, gero jarraitzuko berrestiakin. Pipi. Bale, bueno, Patri, errezeta hau, omen da hor, Daedoreum, Doraemon. Goizetan egun honetan. Daedoreum festa egiten omen da, eta, bueno, oikoa da egun hortan sama jatea. Eta urtea bukatzea sama jaten, suerte hona ematen du. Urte abenduan jaten baituzue, bebai, eta urriaren 27an jaten baituzue, bebai. Igual mokadutxukuak izaten badie, igual jango daue Gabon zerretan matzak, bai jaten dugun bidarden, orain 12 sam, igual itxo zara, ez? Ez dakit hori izango dan urtia ondo hastia. Balo, gentio, ez? Horren nik, bueno, gure txen egia esan, lehen txiki-txikian nintzenen goratzen naiz, amamanien da, eitzen zala matzana, eta piku urtero gehiago ez tala egiten matzana gure etxean, baina horre nik inoiz entzun izan du jendia bateon bat, sustoen bat hartuta. Ez da oso jaten ez da bez? Zan ez dugula jaten ez da. Matzeiko lane 12 matzeta, ez da oso jaten? 12etako, ni 12etan beti mendipuntan egotenan. Niri tradiziori guztetan jat. Ez gu, ez dugu, gu hartu, faltzen dugu dano batera, eta eroan, nausiak kartetan jolasten hiltzen die, ero gazteak handik jolasten, han inguruan, eta enteratzen gara, urte berria zidala, entzuten dugunien kanpoan txapliguak. Pum, da, hombre, urte berrion! Baina, ez dela gure txian, gabeko 12etan erlojuari begira eskara goten, enteratzen gara, normalen beti txapliguak eta entzun da, eta nila dara mazkit, 10 urte ero gehiago, mendipuntan, boto puntan, ero mugarra puntan, ero urte hasten. Baina ez dakit, pentsatu dat politxata. Bueno, nire respetarria, Bai. Guk, ez dugu ostatzen, ez dakit, ez dugu ematen ezer matza jateako lan, itxo beharrean, da hon presak eta... Zue jate itxuzue matzak edo mandarina satixak edo bomboiak edo idatzi txorien abildua eitb.eusera eta kontau, ze tradizio dukatzen, ze? Bomboiekin itxeri badago? Hau abisatu ikan, bomboiana gustatzen zait, erosten dut hori. Bai, nire amamak batzutan itxen dagoena zen matzakin, berak ez da matzak beratako ejakola gustatzen, eta nixean behin mandarina holan satitxak, txokolatian sartuta, txokolatia urtzen dau, da horre satitxo, da horrek 12 jarte itxu. Zenba jakinduria dagoen jende nagusian, benetan ikasi zazue behar, eta nik uste dut hori ingo duela, baina mandarina gabe. Hortak aukerei bai. Txokolatiarekin bakarrik hori. Ben, hemen arroza, bueno, betikua, osea, zati bat arroza, 2 terdi ura, olixo apurtxo bat, eta ondoan betegarri moduan, bai, barruan, saman barruan, bai. Baina jarri zeike, arrozakin, arroz barik, hori zuko erosuna. Aukera ezberdina. Bai, azkenean, bakoitzak aukeratzeko, nahi dauena. Eta hau, errezetia hau, nik Korean ena sekula egon. Baina errez dago atara dut, liburu batetik, dala David Changena, David Chang da oso sukaldari famatua, bera berez, informatikoa da, baina, ingenieritza informatikoa ikasi zauen, baina bere pasioa esan sukaldaritza, orduan, karreria utzi zauen, 3. mailan edo, eta jontzan Japoniara, eta han, ze obsesioa usan lehengo ramenakin. Eta ara joan zen, eta ramen jatetxe baten hasi zan lanian, da ikasteko. Eta gero, Nueva Yorkera buelta usan, zebera hango esan, eta zabaldu zauen jatetxe bat, Momofuku. Eta, ointxe Momofuku badauka Michelin izarrak, hau bihurtu da oso bi Michelin izar, bera bihurtu da oso sukaldari eta enpresario oso ospetsua. 15 jatetxe besterik ez ditu. Bai, eta liburuak eta dokumentalak eta pila bat. Eta liburu horreitako bat da Momofuku bere lehengo liburua da horrekin hasi zana dana. Eta horko errezta bada, ze berak, hasi zan ramenakin,
baina gero pila bat errezeta asiatiko ditzu, eta sam hauek beriak dira. Ez diala Koreako sam tradizionalak, baina, moldaketa bat. Moldaketa bat. Bai, egia esan hori bada gauza bat, gu askotan, tokatu zaigu egotea jatetxetan, eta sukaldari ezberdin egin, eta bere ni lehen, ez dakit, basozainan nintzen. Ero lehen fabrika batean iten nuen lan, eta hosteleritza ikasten egon ginenean gu, baginen euskan, 16 urte inguru ero, baginen, egin duenak orduan, institututik, ero FP-tik, ero juten ginenak hosteleritza ikastera, adina 15-16 urtekin, baina bat zeuden jendia, 25 urteko jendia eta guretzako, ikusten ziren da. 25 ze sarrak, ez? Claro, guretzako 15 urte sarra ziren jendia ziren. Guretzako ziren sarrak, bizarra zeukaten, batzuk familia eta guzti, eta asko ziren, jentea ikasi zuen alen, enpresaritza, ero informatikari ikasi zutenak, ikusi gustatzen izitzaiela, eta esan, ni bitu, sukaldaritza, etxian beti ibilizan nahi, sukaldean, eta gustatzen zait, eta hosteleritza apuntatu zienak, eta gero sukaldari handi iritsi zienak izatera, ez? Eta hori ni ze garrantzitsuan, eta zenba jende dagoen, agian lanean, gustatzen ezaion zerbait egiten. Pentsatzen hauen, gauza bat ikasi da beste gauza bateri. Hori, baina hori da, pausu hori ematera ausartu direnak hori ondo dago, ez? Esatezu, ikasi nuen ez dakiz zer, eta ezai gustatzen, da benga, erabakitzen dut, usten dut nire lana, ikasi beste zerbait eta beste ogibide bat azten. Baina zenba jende dagoen, lanean ari dana gustatzen ezaion zerbait, eta hori gogorra izan behar da, eta gustatzen galtskatzun zehozetan, baina bebai gaur egun karreriak eta, azkenian, jende asko ikasten dau karreria, da jende asko ataratzen da urtero, kazetari, abokatu, mediku, eta orduan, askok eta nire amak esaten zuztan beti. Naiz eta ez izan abokatua, zenik zuzenbidea da enpresagintza ikasi nauen, orduan, ez naiz eta ez izan abokatua, engo zuzeuze da kultura hori, aukiko zu da zuretzako izango da beti, unibertsitateko esperientzia eta ikasketa horrek. Orduan, naiz eta, konturatzeko hori ez tozula nahi, ez? Ze, guk ikasi gaben zuzenbidea, pertsona pila batek, gutxi hauk bukatu, eta gero nik ezagutzen dut lagun pila bat, batek itxen daulan banku baten, beste batek itxen daulan denda baten gauza batzuk diseinatzen, jostailu batzuk diseinatzen, beste batek informatika lanak, segurtasun informatikoan itxen daulan, eta danak zuzenbidetik hartara ginen. Ni hemen nau txorienen. Beraz, behitxu, azkenean bizitzak. Hortik tiraka bai, gu hosteleritza ikasi hasi ginenen ikasten, pila bat hosteleritza hasi ziren, ze esaten zuten, lana badao. Bai. Beti esaten da, ez? Sukaldari ikasiko dut, zekero lana bagit izango dela, baina beti nik hori askotan aipatzen dut, sukaldean aritzeko gustatu imazaizu. Sukaldaritza gustatu imazaizu, eta lan bat ze azkenean, kontutan izan, jendeak jai daukanean, zuk lan daukazu. Bai. Zuk jai daukasunean, jendean lan iten du. Beti, zoaz pixkat ez, bestean kontrara. Eta ordutegi aldetik, azte buruetan tokatzen da lan iten. Gaur egun egia da, jatetxe askok, astean zehar, gauetan ez ditutela irekitzen, afariak ez dirala ematen. Gure garaian, baskari eta afariak beti ematen genituen, eta hor libratzen genuen bakarrik igande arratzaldia eta astelena. Baina, gero hori nik uste dut hori bebai dela, hosteleritzako ideia daukagulako, ez? Baina, ezkenean, sukaldari izaten bazara bebai, esparru pila batetan aldozu inlan. Hori gero ikusten duzu. Bai, hosteleritzan inlan, hotel baten gozaritxak egiten lan, sukaldaritza klaseak emoten, hemen txorienen telebistan aldozu liburuak idatzi, eskenean, esparru pila bat dauz, ez? Lehen esan dugu, noizbait esan dugu, aratekiren baten olan plater prestatutak eta preparatzen ze horrek. Ni legunean batekin egon zen, gu 94 hasi ginen, gure promozioan hosteleritza eskolan, titulua uste dut 24 atara genuela, eta 24 horietatik jatetxetan esaten nahi naiz, jatetxetan lanean nahi dienak, ez dakit izango diren 10 batero. Hosteleritzarekin lotura daukatenak, beste 5-6 izango dira, eta beste danak utzin dute. Gehienak utzin dute, eta oin daude, batzuk, ez dakit, aerofabrika batean, edo danalakoa. Baina, kontua da, garrantzitsua dela, nik uste dut, gustokoa egitea, eta lanera juten basa, lan batetara, zure gustokoa da... Atsegina izatea, ez? Aldan egian. Lanaren ordutegiaren erdia induzu. Erdiak kendu duzu, gustora juten basara, eta gustatzen basaizu. Eta bestea, egotea da, lan egitea da.
Bai, nik uste dut, ointxe badauela mezu bat oso modan jartzen dela, ez? Jarraitu zure ametsak eta olako gauzak, bai, nik uste dut bai hori privilegiotik esaten dela, ze jende askok ez dauka hori egiteko aukera, beraz, zuek aldan einean, lana atsegintzat hartu, eta bestela, aukera izaten badozue, beste gauzaren bat ikasi edo beste gauzaren bat bilatu, ondo dau. Noia maionesi eitzen, bai? Latera gogoratzeko gauz, irugiar samak eitzen dira, holan korear bokadutxo batzuk, daukau irugiarra laban, daukau hemen arroza egosten, nik txikitzu ditut tomatiak eta hemen lusokarako espinetan, eta ointxe, noia eitzen, maionesia edo olako zehoze. Orduan, ekilore olioa, lehengo. Hori izango da, gure oinarria. Hemen daukat bai, ospina. Txak. Gero, arrautzak jarri dut bakarrik gorringua. Nik errezetia, Momofuku hau liburu honen errezetia pausos nahi jarraitzen. Ez ditut... Berak maonesa nolain esaten dizu, ez? Hori bai, maonesa, maonesa bitxi hau. Hori da. Beraz, nik jarri duten ikutu pertsonal bakarra da, automatiana da pikantiana. Pikante pixka. Baina jartzen du, saltza pikante izan behar dela, eh? Normalean bereiek, ez? Sama hauei laguntzen dietena, saltza pikante izaten da. Hori da. Eta gero irabiatu, eta ekilore, hor bakizu, olioa niri maionezetan, eta beti hemen bagara Patri eta biok, oliba saleak, baina maonesa batean nik uste dut oliba olio bat jartzekotan 0,4 gradukoa erolan fina jantzazue. Bestela, oso fuertea eratzen da. Nik uste dut geixegi. Beraz, hemen, jarrikot, pasako zezuko jara txikitsu bat, ziapea nik, aukeratu dut hau, zarrerako ero, ez? Bai, zarrerako hau, granotxotan eta etorten dana. Eta gero saltza pikantia, hamen dator pikantian gauzia. Hori da gehigarria, hori da pikante geixau gure badozu. Eta, hau da, pikante gozua. Goi ez jartzen, ondo. Txon. Ez, gaur ez dut ekartzen hau piperrenko jarra. Ez dakizu nentzako, Iñakik ez daki. Patri etortzen danien olako zintzilekare, olako koiar batekin hemen piperminakin da, errezeta pikantea da, kontu zibili. Eta hau da, lantaldean zeako bai. Iñaki berri, baina Iñaki gaur trampa ingo zikun, ze honek dinamita daukala ematen du. Gaur ez dut ezebez esan, beraz, goiaz maonesa honeken. Eta oine bukatzeko hitz egiten egon garenakin, gaur egun egia da, Patrik esate zuena, zu etxe pixu batean sartu zara, eta ezin duzu zure lana utzi holanda beste zerbaitetara jun. Egia da, gaur egun distantzire ikasteko aukera bada, eta badago jende bat, bere laneko orduak sartzeaz gain, gero itxean, internetez ero beste ogibide bat, ero beste zerbait ikasten duena, ez? Eta horiek benetan nire miresmen guztia, gaina gero familia izaten dute gehienek, eta ala ere, beste ogibide bat ikasi, ero beste ikasketa batzuk egin, eta animatzen dira, salto hori ematera, beste ogibide batera lanera, eta artistak. Aber, zelan geratu da nau? Pikante. Ze galdera, Patri. Ez pentsau, behitu. Baina, faltaba. Probaizu. Ez? Ez esan gezurrik kamara, Ez da inpikante geratu. Ez. Txotxolo. Lotza sartzeate. Neko lotzatia eta... puntu bat dauka, egia da, igotzen doan puntu bat dela, holan niko, biurri atzeti dator. Kasuripez. Gero eta gehiago dau. Ona da, baina bauka, ikutu holan pixkat korearra, Zugalaitza korearra, nik esan... Oin modan dau, oso modan dau. Bai, baina ez dut izan inoiz olako jatetxe batetara juteko aukeraik izan, txinatarretara jungara, japoniarrak, indiarra bai, nungoa gehiago. Baina izenaz gogoratzen, baina joeten bazaren Madrilera. Hemen inguruen bada bat? Nik batak, Bilbon eta hemen Donosti inguruan ez dut ezagutzen Euskal Herrixan. Baina Bilbon badau korear bat, oso ona. Eta pasoko zuze da, hausoko leku oso txikitxo bat da. Bilbon? Ez, Madrilen. Beitu, honei, maonesa honei, gehitxuko zau. Vale. Lusokerra, hau zatitxo, eta hau ez birrindu, nabaritzeko hagoan da, krunz, koska iten digula, ez? Hori da. Eta honei jarriko zau, gatza, eta igual, ez dakit, ikutu pikante bat gehiago emoteko. Bota beldur bari, Patri. Botako zau bebai piper beltza, ez da?
Bai, bota, eta... Hau zan, amonaren, pote ura itxein genuen eumaten olako saltza. Ez que, ingauen berba, horrein inguruan, zala, saltza bat, no, ditzen zan, laga, bueno, ez dakit, gero esango txuda duzena. Lagaza eskina batean, ze pikatu iten du, deitzen zan, uste dut. Eta orduan, kuriositatea sartu jaten da, erosin dauen. Bai. Eta erabili izan dugu hemen txorienen pare bat aldez. Kurioso da, emakumearen arpegia potean, holan behiratzea izulan zarean. Bukatu dana. Hemen bitako bat ez da aterako amaiti bizirik. Ero zu, ero saltza. Bueno, atarako jaratxo bat. Eta ontxe proia gatzakin piperbeltzakin eta ospinetako lusokerragen. A ver. Eta esan egisa, Osona. Hoi mai egoten da lapurua zaporea. Bai, osona, Bai, oso. Exagera guazara emotil, benetan. Bai. Ene, itxurakeria. Bai, imaginatzen dut. Goiaz laban dauen irugiarrai itxoitera, eta segitxuen gatoz. Osea daukat. Buf. Bitxu. Hori holan bakarrik ezin da jan? Bai, hau, sanbarik bebai, ez da? Ez antxarte egongo. Ni behitu jarria zuan kukuioekin entxalada bat, aldamenian, gero... Eta listo. Uste zuzen bat olixo solta dauen. Hau, orduan, ideia da, mostia, holako xaflatan, bueno, hau, osten utzibiko zan. Bueno, utzi pixkat, erakutzi arroza bitartean, ez ametxo, mendoko arroza, gure arroza, zoragarria. A ber. Eta hau plantxatik pasau da, baina. Bai. Beraz, bueno, ingotzu kaso. Hori, utzi pixkat horre lasaitzen. Ez dakit asko ostuko dan hori, baina. Baina... Hemen dauka gure arroza, egosita. Baina, bukatu dut zigor. Baina, bestu, K-pop. K-pop, jo. Eskerrak esan dizula da K-pop. Zenik K-pop esan behar naben, karo. Hori azaldu behar duena, zer dan K-pop. Ze, bueno, nik, a ber, zuek hor bestaldean zeudenak, a ber, zer dan hau. BTS, EXO. BTS. Eso, Girls' Generation. BTS. Igual. BTS. Orduan Girls' Generation ez da. Ez, norbaitek aukitzen badau igual ilobaren bat edo bilobaren bat jakingo dau ze hori nerabiek eta asko entzuten dauen musika da. Koreatik datorren errezeta hau, beraz, Koreai buruz hitz egiten badugu, K-pop, aipatu bida. Eta da, hango, musika estilua, diegolako, bakitzu, hemen egoten zan, Spice Girls eta Backstreet Boys, olako, taldeak. Sortutako taldeak olen hartu, eta hartzen dituzten lau arpegi porik. Ahotz honakin, da, venga, batu danak, holan kotelera baten holan egin, plop, eta ateratzen zen. Korean, hori asko eramaten da, hori. Osa, taldeak egin iten dituzte horrela. Bai, eta egoten dira, horako akademia batzuk, bai, eta musikako industriak aukitzen da olako akademia batzuk, eta hor sartze ditu neskak eta mutilek, eta ematen dutzie klasiak, kantuanak, dantza klasiak, eta itzen dauena da, hori sortu, eta orduan, gero, azten zarenian lanian, irabazten duzun dirua, da, klas horrek pagetako lehengo. Claro, ze zu hor musutruk eurek hartu zaituzte, Bai. Zu Patrizia Viteli, osa gotzona daukazu. Eurek deskubritu zaituz, da hemen, imaginau, ni txorienen, azten gaintzen lanian, ez? Imaginau, maiatzean inkastina da, uda osoan, sukaldaritza eskola baten ikasi da klasiak emon, eta, eurak niri, bastakit, olan jarri politx jantzi ez dakize horraztu, eta gero nik lehengo urtean, ez irabazi da dana, gizon horre. Eta horreko du nahi? Bai. Irazten zuen guztia. Orduan, zurekin, inbertsio bat iten dute, esan dut. Inbertsio bat iten dute zuan, eta gero, zuk bueltatu behar duzu, zugan inberditutako, orduan. Hori da. Zakit. Eta musika mota hori, modan dago, nahi dut esan, talde horiek asko jarraitzen dira. Bai, oso de hecho, 2020an edo 2019an ikusi izan YouTubeen bideo ospetsuena edo reprodukzio gehiago izan zitsuna, izan zan K-popeko abesti bat. Beraz, nik ez dakit, nik ez dut ezagutzen, bakizu, ez dala itzakia, baina ez dut ezagutzen bestela kantauko nauen. Bueno, eta Patrik ez jarraitzeko, ez dakit nera ben artean esan dezagun, ez? Hau, utziko bosten, da gero ingo ditugu gehiago, baina, ingo ditugu bi, bakarrik zutan iretzako lan ikusteko. Gero ingo ditu gehiago hau osten danean. Beraz, hau, gero xapla bakoitza plantxatik pasatzen da, zen nahi dugu, holan kurruskari, egotia. Eta gero,
Hone, pikanteak gainerakoak horre doaz, ostoan bilduta, tomate ale horiekin batera, eta arrozarekin. Hori da. Orduan, hau, behitu. Aldamen baten utzikot, eta joango naz bat montatzera. Osondo. Hau hemen, eta hemen hartuko ditut. Gure letxua kukuiuak, hartukot bat, holan, txikitsua, ze hau inbideguna da, bokadu batien jan. Ez, mesedez. Hori da ideia. Ez, mesedez. Bai. Ingo froga, zigor. Eta itoten bada norbait zer, Patri. Noki, Zue doni bagara. Baina jarri, pentsatu, zu itotzen eta horko tipo hori zuri osa hoko aitera etortzen bada. Ez horrek, argazki xatarako da hor utziko ez da. Argazki xatara da norbait txereitu. Bueno, hau, erretirauko bai. Vale, zeban, itzalduta. Oso ondo. Eta berez, hemen hasiko gara montajiakin. Gutxi jarriko dut. Bai, eskerra gutxi. Lehengo arroza, purtsu bat. Bai. Badau... Ja, arrozakin bakarrik hauan sartzeko buruko ez. Badau, Repsol eguzkisa daukan jatetxe bat Gasteizen, kromatiko deitzen da, eta han janitxon azkenengo aldiz, bustan gizatuekin. Bustan gizatua kurri saltxa batekin, holan, desmigatua, plater baten, gero arroza eta letxuga ostoak, eta orduan zu jaten zinen dana montatzen. Pintxo kontuetan norbaite badaki, hori edorta da. Edorta lamo, bai. Eta arreari eman diotzen Michelin izar bat. Duela aste batzu eman zioten. Orduan, bueno, hortan ere, Oimaiako jatetxea, tak. Aukera daukazue, holako mokadu itxotan da, gaina jaten da. Hau gainean. Eta pateria erira pentsatzen, ez? Hau mokadu ez dugu jango, ez. Bueno, saiatuko gara. Bai, ze horrein beste bi geruza falta dira. Tan. No que maten du gehiago, iru. Bat. Karo, bai, zera. Ez hau da aukeran, nik aukeran. Vale. Gero jarriko... Saltza putxo. Hola, bai, gutxi, hola, nagoan sartzeko moguan, hola. Zabaldu, zabaldu. Txan, nik utziko pres ba espada. Eta, a ber, eta hola xe. Eta zuk nahi dauzu pikantia? Nik bai, mesedez. Bai, lehen saltzarena, benetan, ez egoen pikantia. Badauka pixia da, azkenean gero luzokerra behor ospinetakoa badauzka, orduan, bueno, maionesa eta beste ospin puntu hori badauka, baina ez dago pikantea esaten dela, hau ez dago jateik. Bueno, hamen dator froga. Zigor, korearra da, edo euskalduna? Euskalduna. K-popa esaten dut, ez dut esaten K-pop, eta popatik hartzera behar esaten dut, hor basegoen MCD-en abesti oso hon bat, baina, bueno, ez dakizu. Ontsa abestuko zu, ez? Irugiar samak. Niri behiratzen dit, irugiar samorrek esaten, niri bokaguan ez diazu jango. Venga, saiatuko gara. Egin audientziaren gatik, zigor. Hau mokaguan ezin da jane, zinezko, nik. Ez dut esan, Patri. Non daukat, hemengo aldean? Josita. Bai. 16 punto. Bizikletan, 3 urterekin lehen guztuen manillarrean ematen ninduan. Erori ginen ni aurrez, eta espana ireki zitzaidan alde batea eta bestea. 16 punto barruti Josita eta 6 medikuan gainean da ezinean. Eta ordundik haua txikiagoa daukat. Bestela, agian, apika, baliteke... Zigorek beti dauka itzakiak, ez abesteko, frogarik ez eitzeko, kaxeritos jantzita ez etorteko santamasetan. Txon, jantzu mokaguan. Ez que ni pinanaz. Ni andrafin bat naz. A ver. Ez du dudan jartzen. Ez da bitan ez du jartzen. Hau, sansagazek probatuko aluke. Zango luke. Sam nyam. Erraz gaua, Zikin duinaz edo. Bueno, mokauan ero hiru mokautan berdin da. Kontua. Oso gozo daudela, baina bai beste puntatxo horien pikantea nabaritzen da. Venga, botakotzu da purtsua gehiago. Ez, neko. Vitali. Ne lagun bate esaten zagoen moduan, izan dezagun jaia... Ez que lehen esan duzunez, lan giro politxasak gogula. Ontxe, urrengo errezeta, ez da pikantea izango, ze hemen aukidugu ja, asteko kopurun topia.
Eta gaur, bigarren errezeta moduan, hango ogitarteko mokauko zerbaitetik, gure ogitarteko batetara, eta ingo duguna da, oiasko, papar bokata, errukula, gazta, eta intze horrekin. Berriro ere. Berriro ere oiaskoa, eta gaina, txorienen gaur luzatu nahi izatera, egia esan hau, inal genuke paparra hartu eta sartaian egin, arrautzestatuta bestela, labean erretakoa nahi duzuna, baina olako gailu bat izan da atxian, temperatura basuan egitekoa, egia esan, hobe geratzen dela hemen. Ez daukazuela olako gailurik? Lasai. Zuen etxeetan askotan freidorak egongo dira, hauek frigitzekoak. Hor, olioa bota beharrean, ura bota, eta horre termostatua daukate. Termostatua jarri nahi duzuen denboran, temperaturan, eta gero denbora zuek kontrolatu. Ze honek gailunek egiten duena da, nik nahi dut urrau 65 gradutan egotea. Eta izango du 65 gradutan ni nahi duen denbora guztia. Baina, freidora baten ura sartzea hori izta pekatua? Zeba, ez baduzu. Zenbatek eta zenbate daukate hor, freidora bat Lorentzi moduan. Ero giltzak izateko, ero ez dute erabiltzen, esertarako, air fresherra erosi zutenetik. Orduan, eta badago baita garbigailuan. Osa, platerak eta garbitzekoan inalda temperatura basuan zerbait. Benetan. Benetan. Hor, behar duzuna da, nahi eta nahi ez, utzean enbasatzeko zerbait. Hartzen duzu, eta zubakizu horiek daukatela programatzea 60 gradu, 55 gradu, platerak eta garbitzekoa. Osa, igual eitzen da edo eitzeko aukerarik badau, baina kameran bestaldian txorieneko ikusentzuliak izango dira serioak. Norbaitek hori, egin jausekula, alezek eskualtzatzen dabil. Egin dau eta egin alda. Patri, benetan, horrek temperatura egonkor bat ematen dizu, baina noski, ez bota, lehengo eta jaboia botatzeko hor, eta sekula garbigailuan faidi olakorik ez bota, ze aparra botatzen da leku guztietatik, hori guk espediten. Zenba gauza ikasten dien txorienen, ez da? Guk egin du nolako apar festa bat olako baten. Ez genuzkan pastiak eta, garbigailua, bota lan, etxea iritsi ginen eta atea zabaldu da, dana aparra, nire lagun bati, Bai, beti gertatzen da, ez? Lagun bat, zigoriturrita itzenekoa. Ez. Paparra daukagu hemen. Orduan aukera horiek badaude, benetan, orduan beharko zenute utzean enbasatzeko zerbait, ero zuen harakinari eskatu paparrau utzean enbasatzeko. Zerekin? Ez dut esan pausua, zerrin bat dudan, egia esan iturrita hemen hasten zaitze egiten. Gatza utzi hor. Aurrena, paparra gatzez eta piper beltzez ontziratu ingo dugu, eta 20 minutuz 65 gradutan egosiko dugu. Egin da dagoenean, ostu, eta ero sartaian markatuko dugu, sartaia bero-bero olio txorrotatik. Zerratan moztu, eta ogi tartean sartuko dugu. Ogi hori aurrena, ospin olio batekin bustiko dugu. Eta ospin olio horrek izango du oliba olioa, oliba olio ketua, ospina eta ziapea. Horrekin ogia ondo busti, errukula gainean jarri, gero paparra, gero iratiko gazta, eta intxaurrak txikituta, beste ogia tala baita ospin olioarekin bustita, eta honegin, eta hori ez jana, mokadu baten. Baten ez, baina igual bin edo irun... Ogitartekoa lase? Bai, ogitartekoa da. Bai, da, ez dakit. Ez da upreixarik. Ez da upreixarik. Bai, lehen, taldean gonaz galdetzen zein izan da, euren ogitarteko gogokuena. Eta batek esan dozta, Donostiko Aldezarreko, Juancho Tabernako, tortilla patata eta txaka ogitartekoa. Zuk bauko, ni txaka justo ez jataz gustaten. Beraz, zinko nauen hori aukeratu. Zuk baukatzu lan ogitarteko gustokuena edo... Behin ikusi nahen programa bat, telebistan ez da izan, da inzuten bat txoixoa txokolatiakin. Hortaz aparte, eta esan hori esan da gero, bakizu lanean, eta txokolatea gaztarekin bebai esan diate, bate omatzuk jaten zutela. Txokolatea gaztarekin? Gaztarekin ogitartekoan, umezienean. Legunean, horren inguruan hitzeiten da, nire guk gaztarekin behar supergoxua eratzen zen da. Behitu hori apuntatu got, eta Patriziari emango dio. Gaztuk badukotzu lan gogokoena, ni oso tortilla frantzesa salian ez. Berdin zaizena. Tortilla frantzesa da? Bai, tortilla urdai espikoana, gaztana, txampiñoiena, onjoana, berdin zaiz. Ze oso xamurra ibiltzen zaiz. Nahi dutetan, geratzen dira, jateko xamurra dira. Bestatzu, lehorragoak gero dira, ez? Horrek saltzeakin konpontzen dira. Bai, noski, betiko klasikoa. Paparra, ero solomoa, piperrak eta gazta. Xomo gangsta. Nik baukat, holan, top irua. Bai, iruan? Iruan jarriko dugu, ez da
geixen gustatzen jatena, baina igual geixen jandotena izango da Oñatiko enpresagintza fakultateko txintxu izeneko bokadilloa, eta horrek zeukan xolomo, gazta, irugerra eta patata frijituak. Eta hori pila bat, jandogu... Eta hori mokaduan. Hori mokaduan, bai, hori, ez dakit, 35 mokadutan, eta ordu baten jateko bokadilloan haundixa eta batez be lodixa. Eta arrasaten, top bi, arrasaten txoko tabernan, eitzen dago bai, bokadilloa deitzen dela eneko gaina esan, lehengusua, lodixa esan, eta nik pentsatzen abene txikitan bere omen ezalaz da bokadilloa bai lodixa, eta horrek dauka, paparra edo xolomua aukeratu zeike, irugiarra, gazta, piperrak eta patata frigituak. Horre, deba goiena aldian bagara patata frigitu saliak bokadillo artean. Eta gero, Baster tabernan Aldesarrian Bilbon, gustatzen gatxe daukie, beste klasiko handi bat bai, txipiroi frigituen. Bokata? Bai, bokata, oso bai. Ni hemen milak akatuko nau bestaldetik, badakit ikusten egoten dela, niretzako ikusgarria da, baita Besoiberriko Durangoko patata tortilla ikusgarria akatuko nauzu, badakit, parkatu mila, sentitzen dut, baina esan barra dago. Patata tortilla gutxi inda gustatzen zaio nahi, juntzai jeste, Besoiberri, ikusgarria. Baina, egia esan, nik ogitartekoak, naiz, hortan, tortilla betiko, klasikoetara. Hau, errezetara joan da, ez dizuet esan, gatza eta piper beltza bota diot. Ez dio bota ez zer gehiago hemen, ez dio bota ez belarrik, lengo baten ingin belarrekin, olio txantxa bat, ez ezer. Bakarrik, paparra bera, eta hoxe. Eta hemen, daukagu, 75 gradutan, eta denpora, orduak ez, 89 ordu usten badugu, hau, akabu. Iten dienean, arkumea eta holan jute esatenean toki batera holan, arkumea temperatura basuan, horrek izate dituzte, 16 ordu da holan temperatura basuan, egiten, da gero egia da, atatzen dituzte, eta gaina arkumearen saltza eta ur guztia hor paketean geratzen da, eta hori labean gorritu 240 gradutara holan berotu hon bat eta gorriska geratzen dana olio pixatekin gainetik, eta atatzen dituzten da dana ezurretik askatu egiten dan, hori arkume hori holan da, zoragarria. Paparrakin ere, goxo geratzen da. Zu jarri duzu, 19 minutu. 20 minutu, oin 19 doaz. 20 minutu, 75 gradutara. Eta geratuko zaigu, ia ina. Eta hemen, bestaldetik, jungo naiz, ospinolioa egiten. Ospinolioa, esan duguna. Ziapea, Dijon erako ziapea, koiaraka da bat. Txura gara. Oliba olioa, 50 gramo. Eta hau da, ezberdin hau da, Usain du, Patri? Hau da, zure semiai guztetan gaukena gosaltzeko, ketua dana. Oso oliba. Oliba olio, ketua 25 gramo. Gero esan birzun, nuen erosten duzun zen, igual, hori zerrendara gehitxu biat. Etxera bidean gero zen. Mesoiko tortilla da oliba horiak ketua. Bale, hori... Garbigailuan itxiana, hori ez dut apuntaten? Baina, lehenkoa ez da izan broma, egia da, Garbigailua, aldo zue gaina, erabili, platerak eta garbitzen dituzuen bitartean, beti noski horrela enbasatuta utzean, sartu, eta honek temperatura aguantatzen du. Eta garbigailuak gurea dauzka bi programa uste. Bat dala 55, eko, eta bestea da, ez da izemat, beruagoa. 55ean jartzen duzue, eta 55ean, 30 minutuan ero, geratuko zitzaizuen, fenomeno. Behiratzen ditolan esaten moan. Ez dakit, ez lehen esan duzu, jaboirik ezin nula sartu bir, baina holan, joaten bada estalitza, igual platerak sartu, hori sartu da, orduan, hori da. Bi gauza itxen duzuz, ez? Bi batera. Platera garbitxu eta kosinatu. Bueno, hemen bestaldetik, intxaurrak, jenteak esan, intxaurrak sartuko izkio, intxaurrak zatietan erori ingo ziren, orduan pixkat motraioan pasatuko ditut, zatituko ditut pixkat, eta, pixkanaka itxura jungoa ematen. Baina gero garrantzitsua da hemen, ospino olioa. Eta gero, saioa ez badugu betetzen, behira, zer bialdu diguten lagunek, gure Elxeko lagunek, bertako Granada, Moiar Granada, bertakua, eta, aukera izan genuen Elxen izan gara, bertako menu bat ekarri behar dizuet, eta horiek daztatzeko, eta nola irikitzen dien ikasi genuen, hemen bai sukaldari gara, baina gauza batzuk dena ez dakigu, eta oin artenik Granadak irikitzen dituen hartu, eta erditik. Bai, nik bai. Eta gero koiarakin eman, pla, eta ale guztiak. Hori esan diate, pekatua da. Aleak ezin dira sekula moztu. Hori ikasi dugu Elxen.
Eta lehen esan dugu moruan, ogitartekuak, estie mokadukuak, eta da gauza bat, janbidana bere otorduan, nik baskaltzeko edo afaltzeko. Otorduak estien ordutan jatia, otordutik kanpo, azkenean ez da komeni. Egin zabena ikerketa bat, 16 pertsonei eman sotzien gauza berdina, baskaltzeko, eta batzuk baskaltzen zaben, otorduan garaian, eta beste batzuk 4-5 ordu berandu hau. Otorduetatik kanpo, ez? Otorduetatik kanpo, hori da. Eta bestiak geixau gizentzen ziren. Otorduetatik kanpo jaten zuten? Bai, kostatzen da geixau, kaloria horrek erretzia, eta azkenean jaten duzu, igual antsiedade geixaukin edo. Eta bai, hori... Kurusku ero bestea? Ni kurusku beti. Ez da, galdetu iten du, espada. Zuzi zara, kurusku salia edo ez? Ni ez. Ez? Ez. Hemen ogi geixau da, hemen digona ogi geixau da. Hemen kurentu honek ez dauka hausan ona iskutatzeko arraina txikitan ez jakunen gustaten ikastolan eskatzen genuen kurrusku, mamiak etzen zendun, arraina horre eskutatu, gero mamia sartu, eta iskutatzeko hortako oso ona zen. Ni kurruzko salia beti, zeu bentzatu dagoen kurruzkaria onena, eta hori ikustu nirekin bat egongo zarela, gurasuek bidaltzen sotzunean, ogixa erostera, beti, etzan osua heltzen etxera. Baina, nahi nahi ez kurruzkutik hasi bar zinen, nahi nahi ez, eskinetan behitu alde baten da kurruzkoa, beste amitu eta kurruzkoa. Nire nebak itxen zagen kurruzkoa kendu da kurruzkoa sartu poltzan, eta besti jan. Beraz da egin zeike horregolako gauza bai. Bueno, ogitartekoa irikita, eta esan dakoa. Honekin, emango dio ikutu berezi bat, Eta izango da busti pixkat gure ogia, eta xamurra, Bai. Zeona. Zu otordutik kanpo eta jaten dozu? Pikote horako eta basara edo nahi xa dozu? Baskarixa, merixenda, farixa eta aiesta? Nik eixo jate dut, otorduetatik kanpo, otorduetan maia. Bai. Hori da nire pekatu txarrena, Nik egia da kosinatzen nahi nahizenean bai, eskenean beti joan jan, eta gustatu egiten zait, eta bakit ez tala ona, nik teoria oso ondo dakit, baina alnau. Ni pasatzen gat hori txorienen, eskenien hemen atzatetan grabatzen dugu, eta hau hartzen dugu merixendatzeko, noixan behin proba huitzen dugu, eta gero etxera du da, seguro zua faltzeko eta egoten asapura beteta. Ni etxea juten naiz, eta afaria prestatzen hasten naiz, eta afaria prestatzen dudan bitartean gaztapusketa da jaten. Eta gero patata tortilla atzo gauian nuena, eta satitxo, eta trast, eta pom. Eta gero txarra ez gero ez dut afaldu. Baina esertzen naiz, eta gara, umei ejemplu eman behar dezu, noski. Ez, beraiegan eta orduan ere jan iten dut. Eta kontuatzen ez juten naizena beti afaldu behintzat iten dut gehiegi. Bai. Hola, aurkitu dut hemen Doraemonen kajoian, behiratzen sarteo bilatzen hasi naiz. Eta ze gauzak, Zerako gauzak. Hemen, oiasko papar bat, 75 graduta da, 20 minutuan egin da, kasualidadea behar genuena oraintze. Bai, kasualidadea, sartakinen artean hor zauen, ez? Bai, telebista benetan ikusgarria. Bueno, sartai bat, zu bizian, baina bizi-bizian, kontutan izan nahi duguna honi gorritu bat ematea besterik ez da. Eta oin, oliba olio txorrota da datxo bat, txak. Horantxik, nahikua, ze kontutan izan hemen olioa desente bota dugula, eta hor zirikatu gaituzte hor bestaldean. Bai. Eskenabien gaiu hau ikuste. Hau kriston inventua. Bai, ez da txekula... Eta gure txian bakusen salea dira, arrautza temperatura basuan. Oizo, na. 75 gradu 20 minutu. Eta hau bagarri da, holan batidoran antzerakua, ez da batidoria, esartu batidoria etxian, abatidora deitzen da, ez? Eta hau entxufatzen dozu da, hor jarri da, ja. Hau deitzen da, Roner. Roner. Marka bada. Bai. Eta horrek, temperatura basuan iteko gailua. Eta honek, hori bai. Nahi eta nahi ez, honekin behar duzuna da, baita utzean basatzeko ontzia. Baina, hauek asko jetxi dira, garai batean 200 piku, 300 euro balio izaten zuten, orain jaba daude, 90 eta holan. Horen zero eskatu. Holan doainik atarako jastu. Aukera bada, hori da. Bueno, bustita gure, ikusti dut horiagoan olio gutxi zeukala, olio pixka gehiago. Bota. Hau da, Pako Ronceron bidixua, ez? Gero, errukula osto batzuk, osasuntxu jateko. Oliba olio gehiago, bota gehiago. Gero gainean. Errukula osto batzuk. Iratiko gazta, demonien esan genduen. Niri iratiko gazta zale amorratua naiz. Orduan. Horrela. Atal batzuk jarriko izkiot. Amorratua izaten basara, ota sation bat, Ulertu eta sukaldea, esaten dana, ez?
Entzun sukaldea, badoa. Entzun sukaldea. Hartu. A ber, bestaltik, hori da. Hau nola da? Jo, zeitxura hartzen ari da. Bueno, oin gazta. Ez daukazu iratikoa edo zein, Eta lasai, Oiek, erakutsiko izugula nola egiten diren, baina... Beste egun baten. Bai. Esan digute, oskailuan urtarria bukaera artero aguantatzen dutela. Bai? Bai, zaunak dira. Onenak. Munduko onenak. Orain, intxaurrak, iskat? Esalako entzalada gozua. Osa, entzalada gazta. Bai? Hau, ordu tardean janda be, Patri. Bai, hola, mereixendarako edo, pintxorako edo. Bai. Bai, oso ona. Eta oin, uste zagun pixkat gehiago gorritzen hau, eta moztuta daukadanean, zen denbora joaten nahi zaigu, izango da montatzea platerean, eta jatea. Neurrian, Zerako itxura ona, bai? Neurrian, justo. Ematen da un egurtu indozula eta dana. Eta... Ai, olio gehiago. Olio pikat. Baina, kontutan izan, hau, ketua dala, Orduan emango dio olako zapore, benetan, interesgarria, eta hau, bestela ezingo du. Pisteko bai, zai izango da, Hori mokaldu baten jatekoa. Claro. Kurruzko, ez da? Bai. Hemen daukazue, gure oiazko paparra temperatura basuan, gazta, errukula eta intxaurrekin. Biteli? Hau? Hombre, kurruzku! Bueno, hasiko naiz kurruzkotik, eta bitartean, Michel Gaus. Honegin! Eskerrik asko Roterren. Bikaina.